Porrotxek zorionaren bila abiatzea erabaki du. Eta zer da porrotxik gehien gustatzen zaion gauzetako bat? Jatea noski. Hiri handi bateko jatetxerik onenera joan da eta jakirik garestienak eskatu ditu. 3 zerbitzari izan ditu nahi duen guztia zerbitzatzen. Guapo ari da jaten. Basurdeak ez dituzu egiten hemen? Bai, jauna. Pozen naiz oraindik. Patata, gehiago, mesedez. Pirritx etxe berria ikusten ari da. Bizi den etxea baino dotoreagoa dena, modernotasun guztiekin. Hiri handi bateko auzorik dotoreenera joan da, eta etxe onenak erakusteko eskatu dio etxe saltzaileari. Eta berak nahi bezalako batera eraman du. Pozak zoratzen dago Pirritx. Bete-betean asmatu duzu. Nire ametxetako etxea... Bai, Andrea. Guztia eder-ederra den arren, gortinetako apaingarrietan pentsatzen hasita dagoen arren, ez dago Pirritx guztiz zoriontsu. Zerbait falta baitu etxe horrek. Eta nola ez, Marimototxek ere zorionaren bila abiatzea erabaki du. Parkea gustatzen zaizkio pila bat. Txirristarik handienak, zaburik divertigarrienak. Hiri handi bateko parkerik handienera joan da. Gauzarik modernoenak dituenera, berriak eta jostagarriak. Txirristarik luzeenetik behera jaitsi da, zoroen moduan gustora asko. Egan Marimototxen mototxak! Gure herriko txirrista alako lau da. Guk gure herrian parkerik ere ez daukagu. Arratsalde osoa egin du parkean, zabu guztietan ibili da, behin, birritan, sarritan, baina iluntzen hasi denean konturatu da, ez dela lehen baino zoriontsuagoa. Egun ederra pasatu dute gaur hirurek, baina ez dira guztiz zoriontsuak. Hirurek sumatu dute zerbait falta zitzaiela. Elkarri eman diote egin dutenaren berri, eta konturatu dira momentu horretan guztiz zoriontsu daudela elkarri gauza kontatzen. Parkerik onena, lagunak. Etxerik ederrena, gurea. Jatekori gozoena, ekarrizketa.